erleberekin jarraitzen dugu, bagoaz Europara. Europan kasi kontrolatu behar dituzuena izenak, hemen daude batzu jau ikasi ditugu aurretik. Kaukasua, Europako lautada handia, hemen dituzuena kontrolatu behar. Espainiara bagoaz, naiz eta teorian agertu hemen daudena baino gehiago, kontrolatzen ditugunak oinarrizko hauek dira, Orduan, unitaterik nagusienak izango dira iparraldeko meseta eta hegoaldeko meseta. Erdi banaturik daudenak sistema zentralagatik. Inguruan daude Iberiar sistema. Iparraldetik Kantabriar mendikatea. Eta hegoaldetik sistema beetikoa. Bi depresioi, bi lautada daude. Ebroko depresioia, Ebro ibaiari jarraitzen diona, ikusiko dugu hurrengo ikasgaian ibaiak, eta Guadalquivir ibaien. Ikusten dituzu koloreak berdeak, masuago daudelako, hemen daukazuen mapa. Ikusten duzuen eskala hauze da. Eta hemen agertzen dena dira koloren arabera zenbat altura dagoen. Ikusten duzuen Pirineoak daude altuenak. Sistema betikoan, hemendik Granadan bebai. Ikusten dituzuen, baina berdeagoak dira zera itsasondoan dauden horiek edo Guadalquivir eta Ebroko haranetan. Lurmuturra, Finisterro, itsasartea, Gibraltar, Golkoa, Bizkaia, gurea, hemen bizi gara, gero oinarrizko itsasoak Kantabriar eta Mediterraneara. Kontrolatu Balear Irlak eta Kanaria Irlak. Gogoratzen duzuenez, Kanaria Irlak fizikoki urgunago daudenez, sartzen dira hemen normalki mapetan eskina batean, baina berez egon badaude urrunago. Hemen dituzu ikasi behar dituguna, hemen dauzkazue, zera horiek, unitateak, teorian agertzen dena. Kontrolatu behar ditugu dena dela laugarren ikasgaian, hobeto sakatuko dugu, zeintzu diren, Espainian dauden, 17 autonomia. Gehi, 2 hiri autonomikoa. Kontrolatu behar dituzu horiek eta landuko ditugu ebai, beren momentuan, probintziak, hau eta bestea. Euskadiko herriari buruz, berdin. Zeintzu diren mendikaterik importantena eta kontrolatu behar dituzuena, Aralar, Urbia, Euskalmendia, Gorbea, Lautada, berdin, Arabar Lautada, Erriosako Arabarra, Lurmuturra, hau zetan, Orduan, Matxitzako Lurmuturra, Bilboko itsasadarra, Bizkaiko Golkoa, Iger Lurmuturra, Aralar, Euskalmendia, Gorbea, Arabako Lautada, Erriosako Lautada, Urbasa, hauek dira kontrolatu behar dituguna, Eta gauza bera, zenbat lurralde, zenbat probintzia dauden Euskadin, eta zein den lurralde bakoitzaren hiriburua. Dena dela gogoratu zera landuko dugu beto, Gasteiz dela, 3 horien hiri nagusia, delako Euskal Herriko hiri nagusia. Bukatzen du atal hori.